Kaixo, ongi etorriak berriro azalera bideo podcastera, badakizue, magazin honetan aiaraldeko egunerokotasuna lantzen dugula, eta beti erabiltzen ditugula, irizpide ezberdinak, bat nola ez, eskualdeko ardatz gisa udalen gaurkotasuna, eta bestetik, eragile sozialek edo elkartek antolatzen dituzten egitasmoak, eta horregatik gaurkoan, badukagu gurekin Aingeru Laguna Gaiza, Orozkoko zinegotzia, eta bestetik izango dugu Izquierdo Euskalgintza kontseiluko kidea. Orduan, Aingerurekin landuko du Orozkoko, ardatz nagusienak udalean, eta bestetik anerekin hitz egingo dugu gehien bat, ez horri buruz bakarrik, baina igande honetan izango dugun eskualdeko euskararen egunari buruz. Eta besterik gabe, egingo dugu tartetxo bat, eta zuzenean elkarrizketatuko dugu Aingeru. Eta agindu bezala, hemen daukagu Aingeru, zer moduz? Ondo, Ondo? Oraindik legealdi lasaia duzuela esan dezakegu, ez? bai, momentuz lasai gabiz, ondo lan egiten eta posizioarekin ondo konpontzen. Uste dut, ezaugarri ona dela gure taldearen hori. Edozein udal gobernu taldean ezaugarri ona izango litzateke. Aingeru, zera, lehenik eta behin galdetu nahi dizuegu abiatu duzuen prozesuari buruz honetan frontoian. Ze badukazue ez, ambizio handiko proiektu bat hor. Bai, bueno, momentu honetan frontoiaren inguruko bozkaketan gabiz, bozkaketa publiko batean, 300 pertsona baino gehiago eman dute bozka digitalki, bai WhatsApp bidez, Instagram bidez, edota plazako portikoan jarri genduen bi proiektuak, da bertan QR batekin, QR txiki batekin, eskean nahatuz, publikoak bota aldau, da gero ere fisikoki beste 50 bozka eukin dugu sudaletxean, da epea amaituten da abenduaren 19, da, hemendik animatzen doa herritarrak bozkatzera, ez? Transcendentzia handiko gai bat da. Bai, erregunean dago, ez? Bai. Berez pilotak eta frontoia badauka esan nahi handia Orozkon. Argitzearren, bi proiektu ezberdin dira, bata egurrezkoa, bestea mentalezkoa, nola ikusten duzu kontua? Esan beharra dut hori, bi proiektu desberdin daudela, da, karo, erabilpen orokorreko eraikin publikoak dira. Eta azkenean esan dizudan moduan, Orozkoko frontoia plaza erdian dago, xarma berezia du, aura berezia du, eta herritarren edo herriaren ondare publikoa izanik, guk pentsetan dugu, etorkizunari begira, herritarrek erabaki behar dutela, zer gure daurien, ez? Herrian edukitzea, da horregatik egin dugu publiko, eta hori, proiektuari dagokionez, eman diogu itxiera estetiko bat, gure helburu nagusiena zen, euria esartzea, adibidez duela 2 urte, Orozkoko festetan, Eskerparetako finaletan ezin izan zen jokatu, euria sartu zen, da eraman izan behar genuen polikiroldegia. Eta beste helburutako bat da, haizearen inpaktua gero da txikiagoa izitea, ez? Jende asko galdetuten digu, zergatik ez dugun frontoi guztia izten. Eta, jendea jakin behar dau, frontoia ezin da dena itxi, azkenean udalak erabiltzen dauelako, esan dezakegu frontoia, pilotaren mundutik at dagoen kaietara ere Jaiak ere ospatzen mugatzen delako, direla hori da. hor, eta ekitaldi publikoak ere egiten Hori da, direla. adibidez, zenatokia antzerkiak egiteko, San Juaneko azokea, da horregatik ezin dugu itxi, ez? Osea, biatuten dugu oreka bat edukitzea bi zutab edo bi pilaren artean. Bat, estetikoki sarma hori bermatzea, edukitzea, eta beste alde batetik egiten dugun proiektua eraginkorra izitea. Eta hori, bat da egurrezkoa bestea mentalezkoa. Hori da. Momentuz, zein izan du onarpen edo harrera, zeinek izan du harrera hobeago? Hasikeran izan zauen harrera handiagoa ez dakiz zergatik metalezkoa, baina gutxinaka hasi da egurrezkoa indarra hartuten, da momentu honetan da
goitik egurrezko aukerea. Mhm. Eta, begira, egurra aipatzen dugula. Maderas de Llodioko enpresako grebalarien aldeko mozioa onartu duzue, eta aho batez, ez? Onartu duzue Bai. udalatzen, ez dakit nolakoa izan den prozesua, negoziatu behar izan duzuen, edo nola egin duzuen. Bueno, eskakizun formal bat egin zauen EH Bildu partidu politikoak, eta guk udal talde moduen, pentsetan dugu gai oso garrantzitsu bat dela aldean, da sentsibilitate askorekin jorratu behar den gai bat da, ez? Udal talde moduen pentsetan dugu, aldeak izan dauen indar industrial hori, deukon indar industriala eta izan bar dauen indar industriala ezin dela galdu. Horregatik bakoitza bere lekutik eta aldeen einean, auzo ardiaz eta kementsu defendatu da jagon behar dugu aiaraldeko langilea, ez? Horregatik uste dut, zuk esan duzu moduan, koloretatik kanpo edo sigla politikotik kanpo dagoen gai bat da, eta bide beretik joan behar gara, eta defenditu aiaraldeko langileak, ez? Azkenean, herritarren ordezkariak izanik, errealitateari sorbalda emoten bat dutxugu, edo eta herritarren arazoei sorbalda emoten baiako, azkenean ez da gara zintxo jokatzen ari, ez? Eta uste dut etikoki eta moralki ondo jokatu behar dugule. Herritarren iritziak eta parte hartzea aipatu duzu, urrian egin zenituzten auzo batzarrak, zelan joan dira, ze gai jorratu dituzue? Bueno, esan behar dut aurten batxarrak aurreatu dugu zela, ze, bueno, eman nahi izan dugu denborea, herritarrek edo osotako herritarrek, aurrekontuen inguruko proposamenak egiteko, da horregatik aurreratu dugu, da betiko martxan, betiko lez, bueno, beti dugu prozedimendu berbera, lehen da bizi alkateak bere parrafaea botaten dau, azaldu egiten dau, 6 hilabete hauetan zer egin dan, zer hobetu dan, egin zaurien eskakizunak bete diren edo ez, da gero itxartuten daurie auzo bakoitzetako jendea, da bueno, labur bilduz, auzotako jendearen beharrak edo nahiak zintzu direz, bideak eta kaminoak eta sarbideak garbitutea, zubiak erreparatzea, da gero taxiaren inguruko zerbitzuak areagotzea. Horiek direz, haiek gure daurien edo behar daukien nahiak, ez? No, gehien errepikatzen diren. Hori da. Eta gero guk, bueno, alkateak jorratu egiten dauz, edo azaldu egiten dauz egin diren ekintzak. Alde batetik, adibidez, Gaiartuko uraren obra, bideen erreparaketa, adibidez, Berazan, Aldaporosten, Urrejolan ere dekogu aurrekontuak, komunitate energetikoari buruzko informazioa, Bengoetxeako obrak, Albitzuko kaminuko lizitazioa eta azterlana, horre gauza asko ditugu, eta alkateak, bueno, zabalki, plazaratu egiten ditu. Aha. Eta zera, parte hartzea ez da horreten, ireki duzu ere parte hartzea aurrekontuetarako, zenbat ekarpen edo zein ekarpen nabarmendu nahiko zenituzke, eta zelan doa aurrekontuen prozesu? Bueno, aurrekontuen prozesua, prozedimendua, frontoiaren prozedimendu barbera da, bai digitalki eta bai fizikoki jendeak baien eskakizunak egin aldauz, egin aldaurie, da eskakizunaren ingurua, 50 eskakizun inguru izan ditugu digitalki, eta errepikatzen den eskakizuna da ambulatorioko parkea estaltzea. Neguan eta euria egiten duenean, logikoa da eskakizun hori egitea, eta uste dut zentzuzkoa dela, ez? Eta gero ere esan behar dut, hori auzoetan batxarrak izan dugule, Orozkoko elkarteekin batxarrak izan dugule, da Orozkoko enpresekin, ez? Haien proposamena jakiteko, haien eskakizuna jakiteko, eta gero eskakizun horiek alden einean, isla da izatie aurrekontuetan. Pasan urtean moduen, adibidez pasan urtean, hori, bulderra eraikin gendun, Orozkoko eskolan patio gimnasioa birmoldatu gendun, da plaka fotobodeka jarri, da, bueno, eskakizunak hartu, da aurrera eramaten doguz, alden einean, bai.
Eta lehen aipatu duzu, komunitate energetikoa sortzeko prozesua, horren berri eman zenigun aurrekoan. Ez dakit nola doan orain proiektu hori, ez dakit jendeak eman duen izena, aipatu zenuena, ez? Kooperatiba bat sortzearenak aurrera egiten duen, edo nola doan Ba kontua. bai, esan behar dut aurrera egin dauela, eskerrak eman hori. Ba, Orozkoko teknikoei lan handia egin dute, da momentu honetan, 29 herritar parte hartuko daurie komunitate energetikoan, gaur egun, ba, Orozkoko udalak eta Rede Komunitate Energetika Kooperatibak batera lan egiten daurie, ba, prozedimendua eta proiektua aurrera eramateko, da, hombre, logikoki, ba, Orozkoko herritarren parte hartzea garrantzitsua da, bestela ezin izango zen aurrera eraman proiektu hau, eta lehenengo aurkezpen publikoa egin zen ekainaren 12an, eta bertan, ba, bueno, udaletxeak aurkeztu zauen zertan datxan komunitate energetiko bat, zenbait erabantailak dituen, nolako eragina izango duen etorkizunean, eta zelako kostua deukon, ez? Eta gero egin zan bideragarritasunari buruzko azterketa bat, partaide bakoitzaren bete beharrak aztertuz, eta plaka plaka fotovoltaikoen ekarpenari buruzko informazio eman zan, nola jarriko diren eraikin publikoetan eta orain momentu honetan gaude datuen bilketan, ez? Mhm. Da, gaude enpresarekin, aipatu dizudan enpresarekin datuak biltzen, eta azkenengo dimentsifikazio bat emoten, proiektua 26-27an aurrera ateratzeko. Eta badakizue gutxi bera zertan datzan, hau da, plaka fotovoltaikoak eraikinetan, edo gutxi bera Hori da, bera duzuen. plakak jarriko dira eraikin publikoetan, eta energia hori aprobetxatuz, ba, suposatzen da argiaren kostua eta bajatu egingo dela parte hartzen dutenei, ez? Mhm. Eta momentu honetan ba, parte hartzaileak ari dira barne strukturak osatzen eta gobernantza bat osatuten, baina 26 eta 27 urterako, ba, martxan jartzeko, ez? Mhm. Uste dut proiektu polita dela. Eta aipatu dugu energia, eta badago beste energiari lotutako beste mamu bat, Orozkon, eskualdean oro har, zuen kasuan, mendi proiektua daukagu hor mahai gainean, Aiaraldeko mendiek bizirik salatu du, ez? Arabako Foru Aldundiak hartu duela bere gain plan berezia onartzearena, baina printzipioz Orozkon dauka eragina proiektu horrek, eta ez dakite nola ikusten duzuen eh, bueno, ba, eskumen hori hartu izan. Bueno, mendi proiektua, bai, Orozkon impactatzen dau. Bueno, herritarrek jakin bar daurie, are sorgailu horiek ez dauriela Orozkoko zoru aukituko, bai, impactu bisuala da eragite erradioa Orozkon eragina deuko, batik bat Katadioko eta Urrejolako auzoetan, eta faktore horiek kontuan harturik, ba, reklamazio administratibo bat jarri gendun Arabako Foru Aldundien, da gaitzestu intzaurien, da izustatu izaurien, ba eta argudiatu zaurien, ze azkenean ba aerosorgailuak ez daurien Orozkoko zuru ikututen, ba lei de procedimiento administratiboa kontuan eukirik da beste lege batzu kontuan harturik, ba azkenean Orozko ez dela interesatua, da hor utzi gaituzte, ez? Mm. Azkenean haiek esaten daurienez, aerosorgailuak bakarrik ukitzen dauriera Arabako eritako zorue, orduen bera da interesatuena proiektu aurrera emateko. Mhm. Adibidez, Larragorriko proiektuan, bai aerosorgailuek ukitzen daurie Bizkaiko da Arabako zorue. Orduen proiektu hori eramaten dago aurrera Euskal Gobernuak. Eta gure ustez, ba, bueno, ba, zer esango dizut. Azkenean uste dut Arabako Foru Aldundiak bere kabuz egin duela lan, eta igual geure arau subsidiarioak eta ingurumenezko arauei ez dio erreparatu. Mhm. Gu azkenean ez ditugu arauak legislatzen. Bizkaiko Foru Aldundiak eta Euskal Gobernuak dituen arauak dira, eta gu bakarrik egiten duela da, ekarri Orozkora da implementatu, ez? Da, bueno, ba, pizka bat, ez dakiz nola deskribitu, baina, bueno, hor utzi gaituzte, ez? Mhm. Arabako Foru Aldundiak.
Vale, ederto, aingeru, mila esker, galdera guzti erantzutegatik, eta oso landuta ekartzeagatik. Eskerrik asko. Eta, bueno, laster, ziurrenik, ez dakit, lanean ez bazara hasi, espero dugu berriro gurekin egotea, eta tartetxo bat hartzea olako goize guardi batean gure galderak erantzuteko. Eskerrik asko zuei. Bale, mila esker eta laster arte. Eta orain, esan bezala, tartetxo txiki bat hartuko dugu, eta ane izkerorekin mintzatuko gara. Eta, bueno, aingerurekin horoskoko gaiak landu eta gero, orain egingo dugu salto, apur bat, aiaraldeko ikuspegira, igande honetan, aiaraldeko Euskalgintza Kontseiluak antolatzen du eskualdeko Euskararen eguna, eta, bueno, horrei buruz, eta beste gauza batzuei buruz ere hitz egiteko, badaukagu gurekin, ane, zen moduz? Egunon, eskerrik asko, bai, Ondo, Bai. bueno, aipatutakoa, igande honetan badaukazue lan handia eginda, aialdeko euskararen eguna, eta, bueno, bi dira galdera, zein da ekimen honen filosofia eta ze prestatu duzue? Bueno, a ber, guretzako lehenengoa da ze mesua zabaldu nahi dugun, ez? Eta nik uste dut Aiaraldeko Euskalgintza Kontseiluaren mesua argia dela, ez? Euskara komunitatea gara eta komunitate hori aktibatuz, azkenean gure hizkuntza indartzen da, ez? Guretzako euskararen eguna ez da data simboliko bat bakarrik, ez da folklorea bakarrik, guretzako da urte osoko lanaren isla da, ez? Edo erakustaldi bat, eta era berean be bai herritarrak ilusionatzeko unea, ez? Ospakizun bat da, ze azkenean ospatzera goaz eta euskaraz ospatzera goaz, eta horretarako be bai egitarau oso zabala sortu dugu, ez? Euskararen inguruan, guk uste dugu Euskara Aiaraldeak kohesionatzen duen zutabeetako bat dela, eta gainera gauden testuinguruan gaudela, orain oldarraldiak, euskararen kontrako erasoak eta jarrerak, ba are eta garrantzitsuagoa da, ez? Daukagun ondare kolektibo hori zaintzea, elikatzea, babestea, maitasun osoz, ez? Eta horretarako etorri da be bai, aldeko euskararen eguna, aurten Okondon antolatu dugula, eta guretzako oso berezia da, aurtengoa 9. edizioa da, eta horrek zer esan nahi du? Ba, azkenean eskualdeko 9 udalerritan egon garela, ez? Eta udalerri guztiek hartu dutela Aiaraldeko euskararen egunaren lekukoa, ez? Eta horrek ba ilusioa pizten digu, ba, azkenean lanaren eta esportzuaren islada be bai badelako, ez? Eta nola antolatu dugu eta ze egitaragoa, egitaragoa oso zabala da, eta antolaketa izan da, ba, bueno, hilabete batzuk lehenago, prozesu parte hartzaile baten bidez, ba, Okondoko herriarekin bildu gara, eta haiekin batera egitaragoa sortu dugu, ez? Egitaragua oso zabala da, oso erakargarria, eta azkenean adin guztietarako bideratua, ez? Bai aurrentzako, bai helduentzako, bai gazteentzako egitaragua da. Eta hortik aparte be bai, urtero egiten dugun bezala,
Aiaraldeko Euskararen eguna ospatzen den herrian, bertako eskolari ematen diogu aukera proposamen didaktiko bat sortzeko, bai. Eta proposamen didaktiko hori osatzen dutenean, Euskalgintza Kontseiluak egiten duena da, eskualdeko ikastetxe guztietara zabaldu, eta ikastetxe guztietan lantzen da, eta igande honetan Okondon aurkeztuko da haiek sortutako proposamen didaktiko hori, ez? Aurten Okondoko eskolak hartu du lekuko hori, eta piztu euskara proposamen didaktikoa sortu du, apur bat euskararen inguruko eta euskararen erabileraren inguruko mezu positiboak emateko, ez? Eta hemetik bai, luzatzen dugu gonbitea hurbiltzeko igande honetan, kristolako egitaroa prestatu dugulako eta ospatzera goazelako euskara eta euskararen egun. Ze komentatuko zenukezu bereziki zaila da, antolatzailea zarenean, baina holan ze uste duzu izan daiteke lapur bat gakoa jendea erakartzen. Jendea erakartzeko, nik uste dut... Txertatuta adin ezberdinak daudela, claro. Adin oso ezberdinak daude, ez? Eta era horretan bai oso zaila egiten da guztiontzako zerbait antolatzea, ez? Orduan, badaude gauzak aurrentzako daudenak bideratuta, badaude gazteentzako beste gauza batzuk, baina niretzako da gu batez ere eskualdeko perspektibari eta euskaldeko indarra, ez? Eta herriak dituen gauzei erreparatzen diegu, ez? Jonoza eta DJ egongo da, Kaitin Allende bertakoa dela bai bakarrizketak eskainiko du, ez? Eta horrek berezia egiten du euskararen eguna eta egitaraua bera, ez? Gero Okondoko eskolak antolatutako proposamen didaktiko horrekin bai, ez? Beste ikastetxeak gonbidatzea egun horretan aurkeztera zer landu duten, ez? Eta guztion artean euskarari ateak zabaltzea eta euskararen aldeko mezu horiek zabaltzea, bai oso positiboa da, ez? Eta erakartzen ditu beste eskolak eta beste ikastetxeak bai bertan egon nahi dutelako, ez? Haiek egindako lana bai Okondon aurkeztu nahi dutelako. Eta gero, aipatu duzu Euskalgintza Kontseiluak hartzen duela nolabait jai ospakizun aldarrikapen hau urte osoan egiten duen lana nolabait ikusarazteko, zein da aurtengo balorazioa? Apiatu dituzue hildo ezberdinak, eta, bueno, hildo ezberdin horiek justo agertzen dira, aipatu duzuna, ez? Ondarraldi nahiko larria gertatzen den bitartean, besteak beste administrazio publikoan, ez? Bai, eta gure lana hor doa, ez? Osea, horretarako dago Aiaraldeko Euskalgintza Kontseilua, azkenean euskararen normalizazio eta transmisio horretan indarra jarri behar dugulako eta ere eskualde honetan, ez? Balantzea, egiten dugun balantzea positiboa da, baina bai esan behar dugu errealistak izan behar garela. Eta Euskalgintza Kontseiluak izandako eta izaten ari dituen zailtasun ekonomikoak bai gure lana era batean edo bestean oztopatu egin du edo mugatu egin du, ez? Baina bai ekintza asko egin ditugu eta nik uste dut hoiek mahai gainean jarri behar direla, hoiei balore balorean jarri behar direla eta asko izan direla egindakoak, ez? Alde batetik dauzkagu poltsiko hiztegiak, 3 poltsiko hiztegi argitaratuko ditugu hizkuntza ezberdinetan eta horren lehenengo alea laizter izango dugu, euskara, arabiera, amazigera poltsiko hiztegia izango da. Niretzako oso berezia izan da, azkenean sare-lan bat bihurtzen duzulako, ez? Komunitate ezberdinekin zaude elkarlanean, hor egon da Agaraz elkartea, Amasig elkartea, Barakaldokoak, Moktarrekin, Laudioko mezkitarekin bai elkarlanean izan gara, ez? Eta horrek bai sareak sortzen ditu eta zabaldu egiten du, ez? Eta horrek nolabaiteko aberastasuna ekartzen dio proiektuari, ez? Eta honek bai argia ikusiko dau, abenduaren 29an Laudioko kasinoan aurkezpen publiko bat antolatu dugulako, komunitatearekin batera, beraz, konbidatuta zaudete bai, egun horretara, eta niretzako hori, ez? Azkenean, da balioan jartzea bai, zenolako hizkuntza eta jatorrian iztasuna daukagun eskualde honetan, eta nola hurbildu behar dugun jende hori euskarara, eta baita ere, nola hurbildu behar garen guk haien hizkuntzetara, ez? Niretzako da, aldebiko gauza bat izan behar dela. Eta honekin bai, zenolako lanketa egingo dugun, ez? Poltsikoko hiztegiekin, bazkenean ez da poltsiko hiztegi bat ateratzea eta listo, ez? Niretzako da,
gero eskolekin egingo den lanketa, eskoletan badaude familia migrante asko, bertara joango gara, hartu dezaten poltsiko hiztegia, baliabide hori eduki dezaten, kulturetxeetan, hemen faktorian, bai, niretzako da, zerbait zabaldu behar dela eta benetan balioan jarri behar dela. Hori poltsikoko hiztegiekin, gurasoleku programa, izan dela beste programa bat, 2021 hasi ginen programa honekin, eta 2025 urte honetan okondo etartzinea gara heldu gara, eta ia honekin lortu dugu eskualde osora heltzea. Bagaude eskualde osoko ikastetxe eta aurreskola guztietan, eta horrek bebai da, azken urteetako landatutako hasiaren fruituak, azkenean lan eta lan zaude egiten, eta azkenean lortu duzu, eskualde osora heltzea. Ez da erreza izan, azkenean gu zubi lan bat egiten dugu programa honekin, 0 eta 5 urte bitarteko aurren familientzat bideratutako programa da, Euskararen transmisioan indarrak jartzeko, edo bertan inziditzeko, eta bueno, bai esan behar dugu, azkenengo urteetako valorazio orokor bat eginda, 500 familia baino gehiago eman dutela izena programan, eta batzuetan sartzen garenean programak egiten da, como izen emategitzi ez dakitze, baina valorazio orokor bat egiten duzuna, esaten duzu, bagaude zerbait egiten, bagaude landatzen, bagaude gauzak egiten, eta orain da momentua, horri eusteko, jarraitzeko aldatzen, jarraitzeko egonkortzen programa, indartzen eta zabaltzen, Beste gauza bat egin dugula urten niretzako oso indartsua izan dena da Euskara gabe ez gara, eta dela manifestu bat. Manifestu hori Aiaraldeko Euskalgintza Kontseiluak daukan markotik, hezkuntza foroa dela marko bat, hortik abiatu da, ikastetxe guztiak daude marko horretan, eta hortik landu da, Eta zer da manifestu hau, azkenean ikastetxeek Euskararen inguruan dagoen egoera batetik, autokritika bat egin dute, niretzako hori oso positiboa da eta txalogarria. Autokritika batetik abiatu dira, konpromiso batzuk hartu dituzte, baina era berean familia eta instituzioei ere betekizun batzuk egin dituzten edo eskakizun batzuk egin dizkiete, Eta hori da garrantzitsuena, 13 ikastetxek sinatu dute manifestu hori, Ekainan aurkeztu genuen, edo agerraldia egin zen manifestuarena, eta orain gaude puntu baten non hasi behar garen ja manifestu hori implementatzen, Eta hor hasten dira ja erronkar, pausuak emango dituzten instituzioek, pausuak emango dituzten familiak, eta ikastetxeek ja konpromiso horiek joaten diren betetzen eta aurrera pausuak ematen, Aiaraldeko hizkuntzen mapa, dela beste proiektu bat, eduki dugula, urte ezberdinetan aurrera eraman dugula, eta 2024-2025 ikasturtean ja azkenengo edo emaitza finalak ja hasi direla ikusten, Niretzako proiektu hau azkenean izan da ikastetxeetan aurrera eramandako proiektu bat, eta jatorri eta hizkuntza ezberdinak eskualdean ditugunak aztertzeko modu bat izan da, hau kokatu genuen herri kurrikulumaren proiektuaren barruan, proiektu bat bezala, eta izugarrizko datuak atera dira, lagin txiki bat gainera da, ikastetxeetan dagoena da lagin txikia, hemen eskualdean daukagun guztiarekin konparatuta, baina bai, Arrankudiaga Zoian egin zen aurkezpen publiko bat, Laudion erakustaldi bat egin zen, eta gero bideo baten bidez aurkeztu zituzten datuak bebai, Amurrion agerraldi bat egin zuten, falta dira bebai, datuak bai ditugu, baina aurkezpenak egitea beste herri batzuetan, eskualdeko aurkezpena egitea, orduan hor bai erronka ezberdinak ditugu, Eta guretzako garrantzitsua dena, Proiektu hau egin dugu, hau gauzatu dugu, datu hauek ditugu, eta orain zer, Ze datu horiek mugikorrak izango dira, Gero doaz aldatzen, Gizartea badoa aldatzen, batzuk joaten dira, beste batzuk etortzen dira, orduan zer egin behar dugu horrekin, Eta hori da elikatu behar duguna. Eta gero betiko dinamikat, gako Euskararen semaforoa, errotuladore gorria, gora Aiaraldeko Jai Euskaldunen dinamika, argitaratu ditugula ja lau txosten, azkenengo 4 urteetan eukindako jaien bilakaera Euskararen inguruan, eta bar, Baina horren inguruan bebai zailtasunak eduki ditugu, hasieran esan bezala. Eta zailtasun horiek batez ere ekonomikoak izan dira. Azkenean diru laguntzak berandu heltzea, aurreko urteko zorren pilaketa eta sama hori eukitzea eta likidezia falta eragin du bebai
guk alde batera ustea proiektu batzuk eta horien artean dago game proiektua, ez? Guretzako oso potentea zena, aurten aurkeztu genuena dela Gazteok Aurrera Mugitu Euskara proiektua eta bertan zeuden lau programa, ez? Kulturrizketak, kirolariak ikastetxeetan, gazte topaketa eta memealdia, ez? Memealdia azkenean erabaki dugu aurrera eramatea Kirikinorekin batera egiten dugulako, baina beste hirurak bertan bera geratu dira, azkenean horrelako programa potolo bati diru laguntza eskasa batekin ezin diogulako aurre egin eta ezin dugu elkartea ito, ez? Orduan, pena handiz, uko egin behar izan diogu aurten diru laguntza horri eta programa hori gauzatzeari. Horrek ez du esan nahi, hurrengo urteetan ez diogola utziko eta berriro martxan jarriko. Eta jarraleko herri kurrikuluma bai, albo batean geratu da, ez? Hor dagoen proiektu bat da, eta hor dago, eta badakigu hor dagoela, baina aktibatu behar duguna berriro ere. Eta aipatu duzu, aurten egindako lan batzuk, berez, ez dela hor bukatzen, baizik eta jarraipen bat beharko dutela, eta garapen bat beharko dutela. Suposten dut hori egongo dela, plangintza estrategiko edo hausnarketa estrategiko baten, edo egiten ari zareten hausnarketa horren barruan, nola da? Bueno, orain bai, gaude murgilduta plan estrategiko berrian, 2026-2030 urte bitarteko plan estrategikoa gaude gauzatzen. Hau aurkeztuko dugu abenduan izango dugun kontseilu orokorrean. Hor kontseilu orokorreko partide guztiak jasoko dute eta irakurri ahal izango dute eta horrek ekarpenak egingo dira eta aldaketak eta behar dena, baina bueno, gu badauzkagu bide asko ez ditugula oso argi. Alde batetik euskararen komunitatea indartu behar dugula, ez? Eta hori bultzatu behar dela. Eta hor, ekintza ezberdinak sartzen dira, Gurasoleku bezalako programa, hor sartzen dabe bai, bueno, ez, aisialdi, kultura eta hainbat arlorekin egiten dugun lana. Beste alde batetik daukagu hezkuntza ildoa, ez, hezkuntza lerroa jarraitu behar dugu indartzen, hor daukagu bai Gurasoleku programa, manifestuaren implementazioa, hezkuntza foroa bera markoa jarraitu behar dugula indartzen, ez? Eta hor sortzen direlako kriston sare lanak, kriston elkarlanak, eta hori elikatu behar dugu, ez? Eta horretaz baliatu behar gara bai, euskarari eta euskalgintzari behar dion indarra emateko, ez? Eta bueno, hilo asko jorratzen ditugu plan estrategiko berrian, egia niretzako aurrekoarekin konparatuz asko zehatzagoa da, ez? Bebai egin duguna da, azkenean abiatu gara hausnarketa fase baterik, ez? Orain 2025 baliatu dugu apur bat ikusteko azkenengo plangintza edo plan estrategikoari dagokionez ze betetze maila egin dugun, ze helburuak jarri genituen, daukagun indarrarekin eta garenokin ea hori lorgarria izan den, nola egituratu behar dugun, eta eskarmentu horretatik abiatuta plan estrategiko berria martzan jarriko dugu 2026-tik aurrera. Eta zehaztu dituzue kontseiluen helburuak epe ertain edo luzera begira? Zeintzuk izango diren... oraindik ez duzu... bai, baditugu. Osea, azkenean gure helburuak da, niretzako da, aieraldean euskarari, ez, etorkizun batean, euskaraz bizitzeko ateak zabaltzea, ez, eta horretan inziditzea. Eta hortik gaude hildo ezberdinetan egin beharreko lanak. Bidea oso luzea izango da, badakigu ez dela erreza izango, baina bideak ireki behar ditugu, ateak jo behar ditugu, eta horretan jarraitu behar dugu lanean. Eta, bueno, ez dakite, amaitu baino lehen, ez dakite kontseiluak zerbait goraipatu nahi duen. Bai, bueno, lehen esan dudan bezala, ez? Guretzako euskara ez dela proiektu bat, ez? Ez dela egun bat bakarrik, ez? Guretzako euskara da jendartearen artean harremantzeko sare oso polita, ez? Bizitzeko erabat da, eta hori jarritu behar dugula zaintzen eta elikatzen, ez? Eta guk horretan jarrituko dugula lanean, hor jarriko dugula gure indar guztia, eta naiz eta oldarraldia egon eta testuingurua oso positiboa ez izan, baliatu behar ditugula aukerak ere bai, eta aukera horiek probetxu sartu eta lanean jarraitu. Ederto, mil esker,
hausnarketa mamitsu hau ekartzeagatik azalerara, eta animo igandeko ariketarekin, ze, bueno, eguetara horrekin ziur lan handia dozuela aurretik. Bai, bertan elkartuko gara. Bai, Eskerrik asko. mil esker. Eta, bueno, ba, orain, zera, atsedenaldi txikitxo bat, segundo batzutukoa, eta jarraian egingo dugu azken agurra. Eta, bueno, ba, atseden txiki honen ostean, gogoratzen dizuegu, ba, bueno, ba, eskualdeko albiste guztiak aiaraldea.eusen dituzuela, asteburuan ez ahaztu aiaraldea.eus bizitatu dezakezuela, eta, bueno, ba, bereziki agenda klikatu dezakezuela, ikusteko zer dagoen, guk bereziki azpimarratzen dugu eta gomendatzen dugu, ba, bueno, eskualdeko Euskararen egunean parte hartzea, igande ia osoa izango duzu horretarako, orduan aprobetxatu, ez geratu etxean, igandea ez da deprimitzeko eguna, baizik eta gauzak egiteko eguna, orduan aprobetxatu arabiateko, eta besterik gabe, gogoratzen dizuegu, urrengo ostegunean berriro ordu batetan hemen egongo garela, eta nola ez, ba, eskualdeko albisteak eta pilpilean dauden gaiak izango ditugula izpide. Esan dakoa. Urrengo ostegunera arte, bizitatu aiaraldea.eus edo bizitatu gure sare sozialak.